Egun on, y gracias por acudir a esta rueda de prensa. Rueda de prensa que, de verdad, hemos tardado, pero ha sido por algo que merece la pena. Al final llevamos todo el año trabajando para poder ofrecer unos txokos de verano con comedor y ya por fin ha llegado el año en el que podemos ofrecer esos txokos de verano con comedor. La licitación ha costado mucho, tuvimos nuestras reuniones y conversaciones con educación para que nos cedieran la jangela de Pablo Garicochea y al final estuvimos luchando con eso, no pudo ser y tuvimos que hacerlo de otra manera y hemos sacado el pliego de otra manera y por fin podemos anunciar ya, sé que muy justos de tiempo, pero que los txokos de este año de la Arte serán con comedor. Habrá diferentes opciones de horarios, se podrá entrar desde las 9 o desde las 10, salir a una hora de comedor, tener sesión de tarde, pero todo esto yo creo que es mejor que os lo expliquen los que saben del tema. Y nada, os dejo con Maite, que es la concejal de Juventud, y así que es lo que quieras. Pues nada, comentaros que este año los encargados de dinamizar y organizar los txokos de verano será Chacún, que a continuación luego estarán las fechas. Comentaros eso, pues la gran novedad que tenemos este año, que es la jangela, que el objetivo principal que tiene es que dar a las familias la opción de conciliar la vida laboral con este periodo estival y por tanto vamos a dar varias opciones a la hora de inscribirse. Continuamos con el Goiz Txoko, que va de 9 a 10, y luego tendremos opciones de sin jangela, que saldrían a la 1 del mediodía, o con jangela habría dos opciones, o salir a las 3 o salir a las 4:30. Todo esto va dirigido a los niños y las niñas del municipio de entre 3 y 12 años. Como siempre tendremos las dos opciones de apuntar en julio o agosto o en ambos meses. Y bueno, para que os expliquen mucho mejor los horarios y todo, doy paso a Aritz de Txakun. Oso ondo. Bai, azkenean guk elkarte bezala, hurbilko elkarteak eranez, gehienak ezagutuko gaituzute, gaina euskeraren normalizazioan aritzen gara, ez? Orduan oso pozik gaude, herriko haurrek aurtengoan, aukera hau izango dutelako, eta gure bai parte garelako, ez? Gaina udalekuak betidanik izan du dira, hizkuntzaren normalizaziorako, batez ere haurrak euskeraz disfrutatu dezaten, aukera hori izateko, ez? Batzuk inguru euskaldunak ere ez daukatenak, ikastola bukatuta, denbora asko delako baita ere batzutan, euskeratikan oso gutxi geratzen direnak. Eta, esandakoa, oso pozik gaude eta gehitzea hori, ez? Gure ekintzetan eta parte hartzen duten guztiak egiten bezala, oso ekintza divertigarriak eta kalitatezkoak, eskaintzeko asmoa daukagula aurtengoan. Arduradun taldean eta ni neroni eta Lorea egongo gara. Orduan Loreak kontatuko digu pixka bat konkretuan izen ematea eta ze egunetan egingo dan, eta hortikan aurreko informazioa ere joango gara. Edozein zalantza edo, ezagutzen gaituzute, así que joango gara ematen. Lorea? Hori bai, informazio praktikoai dagokionez, izen emateak asteazkenetik ostiralera izango dira, hasiko dira, hau da, asteazken honetan, hilak 18, 19 eta 20a, mertzero gunean izango da, asteazkenean eta ostegunean 9:30etatik ordu batetara eta 4etatik 6etara, eta ostiralean berriz 9:30etatik ordu batetara. Bai, kontuan izan izen ematerako orduan beharrezkoa dituzuen, agiriak eta eskura edukitzea. Bai, eta programazioari dagokionez, askotariko kirol ekintzak egingo ditugu eta gero adierazpen mota ezberdinak lantzeko ekintzak ere egingo ditugu, ez? Lasarte txikiei uda bero honetan, ekintza freskagarriak eta euskaraz blai egin nahi dizkiegu. Bai, eta kartelean daukazute baita ere informazioa, zalantzak edo bestelako galderek izango bazenute, ja zehaztuko genuke. Ez besterik ez? Bai, bai, ez? No, garbi dago. Eh? Dena garbi dago, bai? Dena dago, bai. Bai. Ba, oso ondo. Sale. Bai, mila esker. Mila esker. Mila esker, bai.